taldea. Burua eta hankak erabiltzeko proba. Kapitainak ikusiko duen mosaiko bat montatzea dute helburu. Talde bakoitzeko partaideak korrika joango dira piezen bila. Lasto artean bilatu beharko dituzte eta gainera, beste taldeen piezak ere egongo dira nahastuta lana zailtzeko. Banaka aterako dira piezen bila eta kapitainaren gana joan marka dute zuzena edo okerra den jakiteko. Behin puzlea amaituta, epaileari eskatuko zaio ongi edo gaizki dagoen esateko. Prestaitzazue zuen burmuinak.